sustrai eta egoitzekin. Autopartekatze webgune batean izena eman duzu sustrai. Egoitz gidariaren autoan zoazela, sustrai ohartu zara, egoitz hitzartua zen bidetik atera eta desbideratu dela. Sustrai hasirik, 3 abertso, 8 kotipian. Muskildirantza hartu dugu abiada, desbideratu zara, dena sigisaga. Hau txiste bat ote da, erraidazuara, parez pare duguna komisaria da. Parez pare duguna komisaria da. Komisaldegia da, ezin egin uko, nola ez ginen badagu abiatuko. Nire sekada biltza diot eta punto, baina hemen ez gaituzte gu harrapatuko. Baina hemen ez gaituzte gu harrapatuko. Zertan ari zara ba, ieslarien pare, Manu Txaoren kanta, zedean aldez alde, zehaztu nahi nizuke laguna alare, ez zaude harrapatuta, zu galduta zaude, ez zaude harrapatuta, zu galduta zaude. Galduta ibiltzean dut horren kutxuna, eta hortan atxeman egin autuntuna. Baina bietan hemen zuzara laguna, presondegietako tixerta duzuna. Presondegietako tixerta duzuna. Bidean baigoa ziona eta ara, naiz helmuga zegoen bertatik bertara. Egia da jantzi naiz presoen isara, zurekin egotea preso izatea da. Zurekin egotea preso izatea da. Eta horri ez diot meriturik kentzen, muskildira aurretik nola gindoa zen. Jende hasi zitzaidan nirita pagatzen, ea sustrai ez egon, ea sustrai ez zitzaigun saiontara heltzen. Ea sustrai ez zitzaigun saiontara